Baduzu kapitalik zure enpresa hazteko? Belaunaldi erreleboa behar duzu zure negoziorako? Inbertsio aukeren bila ari zara Euskadin? Baskip da, enpresak eta aukera berrien bila ari diren inbertitzaileak konektatzen dituen aplikazio bakarra. Esprit taldearen aplikazio berria da, industria enpresei beren negozioak inbertitzaile berri batekin lotuta hazten laguntzeko. Eta inbertitzaileei klik bakar batean inbertitzeko enpresa egokia aurkitzen laguntzeko. Nola izan Baskipeko kide? Enpresak zein inbertitzaileak doan erregistra daitezke aplikazioan. Erregistratu ondoren, enpresaren eta inbertitzailearen arteko match prozesua 4 urratsetan egiten da. Bat, Baskipek inbertsio aukera berri gisa erregistratutako enpresen informazio anonimoa argitaratzen du. 2. Inbertitzaileak hautatutako enpresari buruzko informazio zehatza eskuratzeko eskatzen du. 3. Baskipek hautatutako enpresaren txosten anonimo oso baterako sarbidea ematen dizu. 4. Bi aldeek interesa badute, Baskipek inbertitzailea enpresarekin harremanetan jarriko du lehen kontaktua lortzeko. Baskip Euskadiko gune seguru eta konfidentzial bakarra da. Bertan, enpresek inbertitzaile perfektua aurki dezakete beren negozioa handitzeko, eta inbertitzaileek aukera berrien bila ari diren enpresen informazioa lor dezakete azkar eta erraz. Horregatik, dagoeneko 100 enpresa baino gehiago eta 140 inbertitzaile baino gehiago daude erregistratuta aplikazioan. Eta zu, erregistratu zara jada zure match bikaina lortu. Baskip, konektatu zure etorkizunarekin, konektatu zure hurrengo inbertitzailearekin.